Egunon eta ongi etorriak. Kristau urtearen, liturgi urtearen amaierara gerturatzen ari gara. Gaurko ospakizunak erne bizitzeko deia egiten digu. Historiaren amaieran jaunarekin topo egiteko prestatuz. Gaur gainera, Eliza osoak pobreen mundu jardunaldia eta pobreen jubileua ospatzen du. Denei jauna gure itxaropena dela gogoratzera deituz. Behartsuengana beharraina gerturatzen garen are gehiago, Kristoren behartsu izatea geure jarrera bihurtzen ote dugun hausnartzeko egun egokia dugu gaurkoa. Gaur ere gure Elizbarrutian, Gipuzkoan, hil diren gure zenide guztiak oroituko ditugu, era berezian. Jauna kar ditzala bere maitasunean eta eman diezaiela betiko bizia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan beti zuekin. Ospakizun honen hasieran aitor dezagun beharrezkoa dugula jaunaren errukia. Jesus jauna, gu salbatzera zatozena. Erruki jauna, erruki jauna. Jesus jauna, sakabanatuak biltzera zatozena. Kristo erruki, Kristo erruki. Jesus jauna, geure itxaropena sendotzera zatozena. Erruki jauna, erruki Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Lord.
egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, egin gaitzala zeure laguntzak beti alai zeure zerbitzuan. Ondasun ororen iturrizaren horri emanak bizitzea baita guretzat, egiazko zorion betea eta iraunkorra. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Lectura de la profecía de Malaquías. He aquí que llega el día, ardiente como un horno, en el que todos los orgullosos y malhechores serán como paja. Los consumirá el día que está llegado, dice el Señor del universo, y no les dejará ni copa ni raíz. Pero a vosotros, los que teméis mi nombre, os iluminará un sol de justicia, y hallaréis salud a su sombra. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Egarriz noa, deika noa, noiz ikusiko, noiz jaikoa. San Pablo apostoluak Tesalonikarrei egindako bigarren gutunetik. Zenideok, ondo dakizuen nola jokatu behar dezuen guk bezala egiteko. Ez ginen zuen artean zabarkerian bizi izan, ez genuen inoren kontura ogia jan. Aitzitik, gau eta egun lanean nekatu ginen, zuetako inorentzat sama ez izatearren. Bagenuen zuen kontura bizitzeko eskubidea, baino lan egin nahi izan genuen zuei jarraibide emateko. Zuekin egon ginenean arauan eman genizuen, lanik egin nahi ez duenak ez dezala jan. Zeren jakin bai dugu zuetako batzuk zabarkerian bizi direla ezer egin gabe, ikusmiran zer egintzu. Horrelakoi Jesukristo jaunaren izenean agintzen eta erregutzen diegu. Bakean lan eginez, irabaz dezatela beren ogia. Jaunak esana. Ez gara zuri jauna.
eta jaso zuen buruak, hurbiltzen ari da zuen askatasuna. Jauna zurekin, Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. En aquel tiempo, como algunos hablaban del templo, de lo bellamente adornado que estaba con piedra de calidad y esbotos, Jesús les dijo: esto que contempláis, llegarán días en que no quedará piedra sobre piedra, que no sea destruida. Ellos le preguntaron: Maestro, ¿cuándo va a ser eso? ¿Y cuándo será la señal de que todo esto está para suceder? Él dijo: mirad que nadie os engañe, porque muchos vendrán en mi nombre diciendo: yo soy, o bien, está llegando el tiempo, no vayáis tras ellos. Cuando oigáis noticias de guerras y de revoluciones, no tengáis pánico, porque es necesario que esto ocurra primero, pero el fin no será enseguida. Entonces les decía: se alzará pueblo contra pueblo y reino contra reino. Habrá grandes terremotos y en diversos países hambres y pestes. Habrá también fenómenos espantosos y grandes signos en el cielo. Pero antes de todo esto os echarán mano, os perseguirán, entregándoos en las sinagogas y en las cárceles, y haciéndoos compadecer ante reyes y gobernantes, por causa de mi nombre. Esto os servirá de ocasión para dar testimonio. Por ello, meteos bien en la cabeza, que no tenéis que preparar vuestra defensa, porque yo os daré palabras y sabiduría a las que no podrán hacer frente ni contradecir ningún adversario vuestro. Y hasta vuestros padres y parientes y hermanos y amigos os entregarán y matarán a alguno de vosotros, y todos os odiarán a causa de mi nombre. Pero ni un cabello de vuestra cabeza perecerá. Con vuestra perseverancia salvaréis vuestras almas. Jauna kesana, orain dela hilabete bat gutxi gora bera, geure gotzaia den Fernandok dekretu bat idatzi zuen gaurko egunez, geure Elizbarrutian edo Gipuzkoan hildako zenide guztiek oroitzen ditugun eguna izango dela. Beraz, gaurko egun honetan, geure Elizbarrutian edo geure Gipuzkoan hildako geure zenideak oroitzen ditugu. Horrekin batera, Eliza Gipuzkotik Eliza katolikoan, mundu osoan, behartxuen eguna ospatzen dugu gaurko honetan baita ere. Eta behartxuen eguna askotan behartxu hitzak eramaten gaitu pertsona behartxu baten mota irudikatzera geure buruan edo geure imaginazioan. Materia falta duten pertsona hoiek. Eta hori beharra handia da, pobrezi handia da. Baina txarra legoke horrekin bakarrik gelditzen balima gera.
Kalkuta, Madre Teresa de Kalkuta esaten zuen, herrialde aberatsuetan askoz ere pobreziari sakonena existitzen da. Eta hauxe esaten zuen beak, bakarrik sentitzearen pobrezia, maitatu gabea sentitzearen pobrezia, jangoikoarik gabe bizitzearen pobrezia. Beraz, ikusi ditzazkegu bi pertsona behartsu daudela mundu honetan, materia falta dutenak eta barruko zentzua falta dutenak. Materia falta duten pertsona hoietan instituzio publikoak bereak egiten ditu, eta hoiei esker baitare pertsona asko daude zerbait jateko eta zerbait jazteko daukatenak. Eta baitare eskertzen da instituzio publikoak hortan bideratzea geure dirua. Beraiena data eginkizun hori. Guk lagunduko diegu, baino beraiena da eginkizun hori. Baina, tentazio bat ere badaukagu geure bizitzan. Pentsatzen degunean, onera etorri gerala ondo pasatzera, edo bizitzera. Eta hau ez da, hala, geure bizitzako zentzua ez da ondo pasatzea edo bizitzea. Hori hala izango balitz, gauz hauek nun geldituko zian, esango dizkizueten gauz hauek. Adibidez, gaixotasuna nun geldituko zan. Ondo pasatzea bada zentzua, edo gure jangoikoak edo batematek bizitzak edo lurrak bialdu balima gaitu ondo pasatzera, nun gelditzen da gaixotasuna. Nun gelditzen da lana, askotan ez da ondo pasatzen lanean. Nun gelditzen da besteen sufrimentua. Nun gelditzen da bete behar moralak, nun gelditzen da heriotza, nun gelditzen da konpromisua, nun gelditzen da geure preokupazioak edo zalantzak, nun gelditzen da barkamena. Gauz hauek esaten digute ez gaudela, gure jangoikoak ez gaitula bidali ondo pasatzera. Zerbait gehiago batera bidali gaitu. Eta zertara bidali gaitu? Zertara bidali gaitu? Filosofian ikusten baldin badegu, filosofia klasikoan Aristotelek esaten zuen gizakiak helburu bat du. Eudainomia, hau da, bizitza plena, bizitza osotasun bizitzori berreskuratzea, hartzea edo helburu hori edukitzea duela. Hauxe da guk sinisten deguna baitare, etorkizun batean bizitza osotasun hori emango digun bizitza geure baitan bizitzea, ez? Geure baitan edukitzea. Eta horrek bakarrik gure jangoikoak ematen digu. Podemos caer en la tentación de que pensar que en la vida solo es para pasárselo bien, para hacer mis gustos, lo que me gusta, y para vivir. Y podemos intuir que en nuestra vida cotidiana no es así, porque hay ciertos factores que esto lo eliminan. Por ejemplo, la enfermedad. Si estamos hechos para pasarlo bien, ¿por qué existe la enfermedad? ¿Por qué existen las preocupaciones? ¿Por qué existe el deber moral al prójimo? ¿Por qué existen las preocupaciones, las dudas? ¿Por qué existen el trabajo? Pues si era el motivo o el fin del ser humano el pasarlo bien, algo ha salido mal.
El fin del ser humano no es pasárselo bien. El fin del ser humano nos lo dice el Evangelio en la última frase. Con vuestra perseverancia salvaréis vuestras almas. Podemos perseverar en muchas cosas, pero lo que se refiere a Jesucristo aquí es la perseverancia en la fe. Vuestra fe os ha salvado. Pero es una perseverancia que conlleva una fe, pero que está enraizada, y esto es lo importante, en el amor. Toda perseverancia que no esté enraizada o no esté solidificada o como base no tenga el amor, no persevera. Es una perseverancia muy limitada. Y lo vemos en nuestra vida, La persona que persevera por ser bueno, buena, la persona que persevera por cumplir, la persona que persevera por alcanzar algún don de Dios, antes o después termina. Y lo vemos en la parroquia también, Las personas, los padres, junto con los niños, que mandan a sus hijos a catequesis, no hay una perseverancia para perfeccionarse en el amor, hay una perseverancia hasta cumplir los 3 años de catequesis y hacer la fiesta. Y luego se rompe esa perseverancia. En la vida matrimonial, si no hay una perseverancia en el amor y solo hay una perseverancia hasta que sienta que me gusta la otra persona con la que estoy, pues en el momento en el que pasan los años y deja de gustarme la persona que no tengo al lado, se termina la cosa. O en el momento en donde viene una enfermedad de alguno de los dos, se termina la cosa. La perseverancia que se fundamenta en el amor dura para siempre. Y esa es la perseverancia que el Señor nos invita a vivir. Esa perseverancia que perfecciona aquello que el Señor nos quiere dar, que es el amor pleno, la vida plena basada en ese amor. Pues hoy os animo y nos anima este Evangelio a que nos preguntemos interiormente si las cosas que hacemos en nuestra vida, que sean trascendentes, que tengan importancia, tienen como base esta perseverancia en el amor. Si no, antes o después, terminaremos fracasando en esos esfuerzos. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta ubiratua izan zena. Infernetara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoa ital guztiunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Eska dezaiogun jaunari, entzun ditzala geure otoitzak eta onar ditzala ongi naiz geure eskariak. Jaunak, on guztiaren sortzailea denak,
Dei egin diezaiela gaur ere erlijiosa bizitzan jarraituko dioten gizon emakumeei, eska diezaiogun jaunari. Por los que dirigen las naciones y por los que tienen responsabilidades en el campo económico y social, para que pongan sus esfuerzos en la promoción de los más desfavorecidos. Roguemos al Señor. Jaunak, bizitzaren emailea denak, begira diezaiela errukiz goze direnei, eta eman diezagula guztioi hoiekiko arreta izateko grazia. Eska diezaiogun jaunari. Por todos los fallecidos de Guipúzcoa, el Señor les conceda el descanso eterno y les dé la gracia de la vida eterna. Roguemos al Señor. Jainko jauna, gizakiaren esku utzi dituzu zeure ondasunak, entzun gure otoitzak eta egizu geure lanak ugari ditzala geure esku jarri dituzun doaiak, eta erne bizi gaitezela beti zeure semeak, itzultzean, zintzo aurki gaitzan eta zerbitzari leialen antzera erreinuko posetara zarrarazi. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zuri jaun handi horri, aurkezten dizugun eskaintza honek, iritsi dezaigula zu leial zerbitzatzeko grazia, eta eman dezaigula betiko zorionaren fruitua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak amatea jauna eta guzti santu jainkoal guztidun beti ere korri. Badakigu zeure almen handiaren egintza dela gizaki hilkorrei jainkozko zure laguntza ematea. Eta geure izate hilkorretik ateratzea hain zuzen zendabidea. Horrela gizon baten bidez galduak zirenak beste gizon baten bidez izan ziren salbatuak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez zeure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti posez elkarturik zeure aurrean. Ona rezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula, guk ere geure kantu hotxak. Santu,
Amen izenean datorrena. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques esos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez: Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, orain dela urtebete mundu honetatik zuregana eraman dituzun Severiano Urteaga, Ana Mari Trufero, Valentin Eizagirre eta Mikaela López, zeure zerbitzariak. Heriotzan zeure semearekin bat egin duten ez gero, pizturan ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun Piedad, Juli, Abilia, Jose Mari, Antxon, Guadalupe, Miren, Jesus, Maria Jesus, Jose, Pulpo elkartean hildako zenide guztiek, Maritxu, Juani, Rosario eta Jose, Gorostola Urbi eta familian hildako zenide guztiek, eta Segurola Zubizar eta familian hildako zenide guztiek. Eta hildako guztiak ere harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizakizki guarren gu guztiok betiko bizi eritxi ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitarte, zonekin eta honengan, zure jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan.
Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurugunotan, zure arrokiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zurekin. Ema Jesue pakea alkarri. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak.
Egin dezagun otoitz. Sakramentuaren doai santuak harturik, apalik eskatzen dizugu Jauna, zeure semeak bere oroigarri egiteko agindu zigun eukaristionek, haundi dezala gugan maitasuna. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Ohar bat, datorren igandean Kristo erregearen eguna ospatuko dugu. El próximo domingo celebraremos la solemnidad de Cristo Rey. Jauna zurekin. Eta bedinkatzaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte Jaunaren pakean. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta igande eder bat izan dezazuela.